Sasoi betean. Iep, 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 Energiari zara, andereño! iep, iep, Bizkor, bizkor! iep, iep. Ongi! Atzo baino 2 segundo gutxiago. Hau, pataldea! Oi, oi! Beste 4 minutu, andereño. Lasaixiego hartu behartzen nuke kontu hau, Ralfi. Ezin dut. Kirolariek giharrak gogor landu behar dituzte. Andereñok gihartsu egon behar dut triracasletoia irabazteko. Ah, baina giharrak ez dira guztia ere. Baina nola egin du hori? Andereñok oso giar indartsuak beharko ditu beste mezu honen kontra lehiatzeko. Egia da, Kemenez jauna kristona omen da. Giharretan ere giharrak omen dauzka. Ze modu zaude, andereño? Sasoi betean, Tim. Nik ezin berdina esan. Bihotza danborralez daukat taupaka. Nire izebarterinak esan oizuen lez. Taupadarik gabe kaldurik gaude. Ai, ni jota nago ba. Ezin dut zure martxa jarraitu. Hau itolarria hau. Airea falta zait. Autobusari ere bai, dirudienez. Burutapen bikaina, muski. Ieu, ieu, ieu. Ezin duzue bizkorrago ponpatu? Berandu iritsiko gara triracasletoira. Orain txe, Ralfi, beste aire pixka bat eta kitxo. Neukere hartuko nuke aire puska bat. Airea nahi baduzu, Arnold. Giharrak erabili dituzulako da. Birikak ere taldearen parte dira. Taldea? Ze talde? Nik dakidanez, talde bakarra dago hemen. Janet! Ni eta Kemenez jauna. Akurtu zure lehiakidea, irakasle atleta eredugarri paregabea. Kaixo, andereñok Izkurne. Urte askoan, Jimenez jauna. Jaioenak irabaz dezala. Ne, Jesus, elastiko mordoa ondatuko duzu horrela. Bai, horixe, guazen Kemenez jauna, jogin egingo dugu eskolaraino eta... Horra, gihar puska hoiei ezin geldirik eutxi. Baina nola irabazi behar diozu horri? Gihar mukulu horri? Ara, garaipena ez dute giharrek soilik ematen, giharrak taldearen zati bat dira. Ze talde, andereño, banakako lehia da. Zu, erraldoi horren aurka. Hori ikusteko dago oraindik. Kaixo, hiriburuagako lagunok, ongi etorri trirakarletoiaren finalera, aurrez aurrek Izkurne andereñoa. Eta Kemenez jauna. Eskerrik asko, Janet. Ulertu dugu, ongi. 3 saioetako 2 irabazten dituen irakasleak eramango du kirolariri bikainenaren kopa ospetsu hau. Eta ona hemen lehen saioa. Boga-boga lasterketa. Lakuaren beste aldera lehena iristen dena irabazlea. Tira ba, andereñok Izkurne. Sorte on. Sorte on zuri ere, Jimenez jauna. Irakasleok, ontzietara! Aupa, Kemenez! Gorak Izkurne! Zera, lagunduk aldidazu, Kemenez jauna. Nola ez? Ene, ikusi alduzue hori! Larri ibiliko ote garen susmoa daukat. Erne, irakasleok prest! Eta boga! Boga, andereño, boga! Iep, Iep, iep. iep, Aurretik goaz. Zertzen hori? Zotina, Ralfi! Ez zer egingo dugu. Zera. Begira, andereño, egakukus bat. Benetan non? Bu! Zerbait esan duzu? Eutxi arnazari ongi. Zu diozuna, Ralfi. Barkak Izkurne andereñoa, baina batek irabazi behar du eta nik irabaziko dut. agur! Eta lehen saioaren irabazlea, Kemenez jauna! Ez!
batean. Egin didate giarrek. Barkatu. Primeran zindoazen, zotinka hasi eta arnasari eutsi diozun arte. Horre erantzuna. Mundu guztiak daki Ralfik izan ezik arnasari eutsi zezin dela arraunean egin. Zergatik ez, ze lotura du arnasketak giarlanarekin. Oso galdera, Irosoa, inondik ere. Adi lehiakideok, bigarren saioa 5 minutu barru hasiko da. 5 minutu barru. Autobusera! Autobusera? Ilara batean, mesedez. Baldaukagu honetarako astirik, andereño. Lasai, Ralfi, atxedena behar dugu denok. Sakatu, muski. Zer da hori? Aurrok, zuen aurrean, barne talde gorenaren lansare bikaina. Hots gure indarriturria. Hau bai egundokoa. Hene, bihotza ikusten dizut, andereño. Zu beti begi zorrozin. Likido gorri hori odola izango da, noski. Zer dira bihotzaren alboko zorroiek? Hoiek nire birikak dira. Airebusaren lehen geraldia. Airebusa? Zertaz ari da orain? Begira, odola bihotzetik biriketara doa. Eta bihotzera berriro. Eta gero, gorputz osora. Bihotzak birritan ponpatzen du odola. Utikan odola, non daude giarrak? Giarrak behar ditugu triracasletoia irabazteko. Giarrak taldearen zatietako bat dira. Guazen gorputza darbatera. Begira, zangoko giarrak dira. Neko sendoak ematen dute. Eta, zer ikusi du arnasari eusteak giarrekin. Eta zehatzakoa behar duzu antza. Ez, esan ez duela hori esan. Entzun lehiakideok. Adi, hasi bigarren saiorako prestatzen. Kemenez jauna eta Kizkurne andereñoak 3 minutu dauzkazue irteera lerrora hurbiltzeko. Tira, behaketarena beste baterako utziko dugu. Bai, andereño, pistara itzuli behartuko. Ez larritu, Arnold. Denbora asko daukazue airearen eta giarren arteko lotura aurkitzeko. Bai? Bai, Tim. Eta zu etorri nirekin. Agur ba! Jakinarazi zer aurkitzen duzuen. Nire irudipena da, ala kanpo ekintzara goaz. Autobus joa, egin egitekoa. Nora joan da autobusa? Hemen dago, nire eskuan. Ongi aurrak, arriskatzeko unea da. Asmatu ala erratu sartu saltxan. Eta arnastu, sakon. Andereño, nora goaz zehazki. Hor barrura, airearekin. Sakatu, muski! Betiko leloa, bigarren saioa astera doa eta gu zertan gabiltza, Andereñoren sudurrean sartzera goaz! Aireak eramanik joan dira mendi. Aire zaide non zaudete. Zure biriketarantz goaz. Adi, Erne, 155 segundo bigarren saioa hasteko. Erosi krispetak azkar. Hasnadin berotzen, bat eta bi. Lagunok, entzuten didazue? Entzuten dizugu, zertan zabiltzate? Saiorako prestatzen, non zaudete? Hementxe, andereñoren esker birikan sartzen. Sakatu gogor eta sartu. Barkatu? Zera bizkorarren? Andereñoren biriketan algaude. Bai, biriketan, biribilketan. Hortaz, zarata hori, arnesten duen airearena izango da. Odi hauek gero eta estuagoak dira. Ez gara sartuko. Eta orain hau berriz. Biriken barrutik ezingo dut gidatu andereño garaipenera. Bejonde izula, muski. Hau sinestea ere. Beti izan dut andereño sakon ezagutzeko gogoa. Ordua da, irabazi dugu. Etorriko da. Baina, kexatzera joango naiz, trebea naiz horretan. Tira, deno daukagu trebetasunen bat. Lagundu, non zaudete? Janetek lehiaketatik kanpo utzi nahi gaitu. Aurkitu alduzu arnasketaren eta giarren arteko lotura. Horretan gabiltza, birikek arnasten duten aireari jarraituz goaz. Hene, birikak milioika zorrotxo txikiz osatuta daude. Airea hemen gelditzen da dirudienez. Eta orain zer?
gure osabaireko kesan oizuen lez, trabatuz gero, biatu inguru astiro. Arnastu ala aireak mugitzen segitzen du, baina nora doa? Zaudete, hau ezagun egiten zait. Gogoratzen, Ralfi, zure odolean sartu ginenekoa? Zera, nire odol zelulak nire gorputz osoan zehar jarraitu zenituztenekoa? Eta zer ikusi du airearekin? Asko, Ralfi. Begira, odol zelula ubeloiek airean zurgatzean gorri-gorri bihurtzen dira. Ikusi! Arnas hartzen duenean gertatzen da. Hortaz, airea ez da hemen gelditzen. Baina nora doa orduan? Harakatu egin behar dugu. Jarraitu aire horri. Ederki, Muski, odolean gaude. Baina nora garamatza? Zezarata da hori. Auziaren mamian barneratzen ari zarete. Bihotzaren barruragoa zuzenean. Eta orain zer? Ez dakit, bihotza pompa bat da. Prezirrikitu honetatik sartzeko. Bat eta bi, eta bat eta bi, Izkurne andereñoarentzako oharra. Minutu bat barru irteera lerroan espazaude, kanporatuta zaude, alde Janet. Kanporatuta esan aldu. Goazen, Eta abiatu dira lagunok. Kemenezek sasoi beteaz irabaziko du erraz. Nik irabaziko dut. Giarrean indarra daukat. Eta nik bihotzaren indarra, eta birikena. Atsegina da odolean ibiltzea berriro, ez da, Ralfi? Baina, andereñoren odola zurea baino askoz bizkorrago dabil, Ralfi. Eta zer nahi duzu ba? Ni lasainengoen ez mukulu mardularen aurka lehiatzen. Ibilbidearen erdian oraintxe, eta ez dago nork irabaziko duen antzematerik. Abantaila daramat. Baina nik taldean daramat. Zangoan beraka eta beraka goaz. Bai, baina non daude giarrak? Ezkerrera bidatu behar genuke nire ustez. Zer dira horko zerrenda gorri hoiek? Nire ikerketen arabera, hoiek giarzuntzak dira. Giarzuntzak? Gelditu autobusa! Ikusi hori! Odol zelula gorriek substantzia zuri hori ematen diete giarrei. Eta more bihurtzen dira. Aztertu egin behar dugu hau. Giarrek arnastu ala egiten dute gauza zuria. Eta gauza beltzaska kanporatzen dute. Ulertzen dut. Odol zelula gorriek aire zornitzen dituzte giarrak. Ei lagunok, badakit, aireak oxigenoa dauka. Gauza zuri hori oxigenoa da. Oh, nire ikerketen arabera, gorputzak aireko oxigenoa behar du bizitzeko. Hortaz, birikek airea hartzen dute. Odolak oxigenoa garraiatzen du. Bihotzak odola ponpatzen du. Giarretara eta giarrek oxigenoa erabiltzen dute. Orduan nori da andereñok aipatzen zigun taldea. Birikak, odola, bihotza eta giarrak. Elkarrekin aritzen dira. Oxigenoaren taldea dira. Oxigenoa ekartzen dute gorputzera, giarretara ponpatzen dute, erabili egiten dute eta kanpora botatzen dute. Talde mundiala! Beraz, andereño karnasari eutsi dionean, giarrek ez zuten behar beste oxigeno hartzen. Hortaz, etzen giar arazoa, baizik eta... Oxigeno arazoa! Irabazi egingo dut. Baina ez ni aurrera iristen banaiz. Oh, Ralfi, zatoz gauza grisa hau ikustera, ikusi. Ez du bat ere itxura honik. Arraioa, alde guztietara zabaltzen ari da. Eta giarrek gero eta oxigeno gutxiago daukate. Oxigeno arazoa daukagu berriro ere. Kaixo, Tim, moteldu martxa. Giarrek ezin dute behar beste oxigeno eskuratu. Hau leia, hau lagunok. Zu ona zara, baina ni onagoa naiz. Ni hobea naiz esaten da kemenez jauna. Eta irabazlea, Izkurne andereñoa. Berdinketa daukagu beraz, puntu bana bakoitza.
Lortu du, andereño Kizkurnek irabazi du. Jene, erortzera noa. Ongi zaude, andereño? Gogorregi aritu naizela uste dut. Nire giarrek atxeden apur bat behar dute. Barkatu, baina ez dago atxedenik. Amore ematen duzu? Ez da pentsatu ere. Suspertu bizkor, mesedez. Enuke honela irabazi nahi. Ez, baina ala bada, ala beharko du. Janet! Ze gertatzen da hor barruan, lagunok? Oxigenoa faltatzean zangoko giarrek kale egin diote. Espageti egosiak baino bigunago daude. Baina, saltzaren ordez? Ai, loilikatsu hau dauka. Oso adizabiltzate aurrok. Loilikatsu hori azido laktikoa da. Giarrek oksigenoa faltatzean sortzen dute. Ara zer gertatzen den, taldea gehiegi behartzen dugunean. Baina ez larritu. Eman asti pixka bat eta nire odolak zikina ustuko du. Eta oksigeno gehiago hartu eta bapo berriro. Nola ez larritzeko? Azken saioa hastear dago. Badakit. Hau nik uste baino beto doa. Beraz, loilikatsu honek giarrei oxigenoa faltazaiela adierazten digu. Eta odolak denbora behar du bere lana egiteko. Beraz, geuk bidali behar diegu giarrei oxigenoa berehala. Biriketaraino igo beharko dugu oxigeno bila. Ez daukagu astirik. Eta loi hau ere garbitu behar dugu gainera. Zu bai azkarra, muski! Lurra garbitzera jotake! Zikina ari da desagertzen, baina orain zer? Giarrek oxigenoa behar dute. Hala da, oxigeno zornitu behar ditugu, lehenbailen. Aire berria behar dugu. Badakit, gurpilek aire berria daukate. Lehen sartu diegu gogoratzen, aire hori erabiliko dugu. Ekin lagunok, bota beldurrik gabe. Ari dira hartzen! Giarrak hasi dira mugitzen berriro! Zer modu zangoa, andereño? Giarrak berriak bezala dauzkadala esan beharko. Orain bihotzak, birikek eta odolak egingo dute gainerakoa. Burututa eginkizuna, taldea sasoian berriro, irten nahi duzuenean. Guazen agudo, ea ze aurpegi jartzen duen Janetek andereño kopa irabaztean. Lehiakideak berdinduta doaz puntu banarekin. Beraz, ondorengo gurpilur eskailera lasterketa irabazten duena izango da aurtengo trirakarletoiko txapelduna. Animo, Kemenez jauna! 223, 224, 225... Ederki, andereño, oso ongi, iritsi altzarete zintzurrestera. Txantxetan ala, zangoan goragoaz oraindik. Zangoan gora oraindik? Ez alduzuela lasterketa ikusi nahi ala? Aizu, Tim, hau bukatzen denean oporrak hartzea izango duzu onena. Burua galdu duzula uste dut. Adi, Erne, iritsi da denok itxaroten geunden unea. Berdinketa hausteko unea. Garaipenaren ordua. Irakasleok, prest biok. Lerroan biok, prest eta aurrera! Lasterketa martxan da, abiatu dira eta badoa! Indar guztiz! Gogor, andereño! Ongi ari zara, baina ni hobeto. Ongi ala hobeto azkenean ikusiko dugu ikustekoa. Ezin parekatuago biak, batak zein besteak irabaz dezake. Aupa ni, aupa! Haupa taldea, haupa! Eutsi lagunok, biriketan gaude berriro. Laster gara kanpoan. Tira, andereño Kizkurne, arriskatu, sartu saltzan eta aterago hemendik! Irtetera goaz, ahots kordatan gaude! Parez pareto azpi. Eta urtengo txapelduna... Kizkurne andereñoa! Kizkurne! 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 Ezin dut ulertu. Nola
Nola liteke zuen kakanarruak nire giharkoteari irabaztea? Ara, Janet, talde osoa zuen aurka jardunda. Andereñoren birikek oxigenoa hartu dute. Odolak oxigenoa garraiatu du. Bihotzak odola pompatu du. Giharretara eta oxigenoa erabili dute lana egiteko. Eta noski, gu guztiok, gu ere taldean geunden. Kontxo, txapeldun bikaina zara, Valeri. Urrengoan gogorrago prestatuko naiz. Tira, niretzat ez da hurrengorik izango. Usteko asmoa dut. Nik esan ohi dudan lez, gaurko aireak biharko balio ez. Eta zure elastikoak ere ez, antza. Autobus magikoa, mesedez. Autobus magikoa? Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa, mesedez. Erantzun autobus magikoa. Egia, Muski. Urrengoan irabaztekotan ariketa gehiago egin behar dut. Birikak, bihotza eta giharrak sasoian edukitzeko. Kaixo, autobus magikoa? Ez ba, kemenez jauna naiz. Berdin dio, ariketak sasoia nola hobetzen digun jakin nahi nuen. Ariketak biriken euna handitzean, aire gehiago har dezakegu. Eta gihar guztiak indartzen ditugu, baita bihotza ere. Bihotza dugu giharri garrantzitsuena hain zuzen. Hortaz ariketa egitera joango nahi. Oso ongi, agur. Gehiago oraindik. Zera, gauza zuria oxigenoa zen, baina zer zen gauza beltzazka. Giharrik isurtzen duten karbono dioxidoa. Odolak biriketara igortzen du, eta birikek kanpora botatzen dute. Karbono dioxidoa arnasketaren bigarren atala da. Baina ezkenukan guztia azaltzeko astirik. Eta guztia erakutsi duzuen bezalakoa da benetan? Ez, oxigenoa eta karbono dioxidoa gas ikusezinak dira, eta azido laktikoa likido kolore gabea. Odol zelulak gorri-gorri bihurtzen dira oxigenoa hartzean, eta ubel oxigenoa uztean. Hei, ongi altzaude! Sekula baino hobeto. Mil esker, agur. Ez, arraunean ez. Janet zuzen zegoen. Andereñok izkurnek ezin dio kemenez bezalako gihar mordoari irabazi. Sasoi ona ez da gihar handiak edukitzea soilik. Talde lana da funtseskoa. Bihotzak eta birikek elkarrekin lan egitea. Giharrei ahalik eta oxigeno gehien bidaltzeko. Eta odolak oxigenoaz gain, elikagaiak ere garraiatzen ditu, ez da? Zuzen zaude. Agur. Aski da, Muski, atxedena behar dut. Ez zara nekatu? Bai, zure bihotz birika odol giharrak apartak dira, Muski. Eta zure elastikoa nirea bezalakoa.